Kaixo, gu Manexo Arnazabal eta Ezekiel Tosi gara eta hirugarren morroia aurkeztu dizugu. Lehenik eta behin POM-XML fitxategian aldaketa batzuk egin ditugu, gehien bat Javako liburutegiak internetetik jaitsi ahal izateko. Hori eta gero, publisher klase bat egin dugu, zerbitzari moduan joko duena eta onena implementatu dugu, ikusiteken bezala. Ondoren, lotura hauek lortzeko, hainbatetik web service eta web method etiketa erabili ditugu, bai Flight Manager interfazean eta Flight Manager klasean ere, klase eta metodo berdin hauekin. Eta Flight Manager klasean endpointa ere jarri diogu. Horren ondoren, main klase bat sortu dugu client package barruan, eta azkenen bezeroak ikusiko den funtzionamendua aplikazioarena, ondela implementatu dugu, eta hau eta gero, Concrete Flighteko klaseetan, XML-era lotzeko, erabili ditugu bi etiketa hauek. XML accessor type eta XML ID dela pixkat gakoa lortzeko. Eta hau izan da dena, amaitu aurretik esan ez dugula lortu marroia guztiz konpontzea eta programak funtzionatzen dugu eta badoa, baina ez da gauzak ez dira ondo gordetzen. Eskerrik asko.